Hasi gara ikasturte amaierako merendola antolatzen. Ez esan. Begiratu, ikuslieri esan. Bueno, lasai, Zuek zer ekarriko duzue? Esleitu garra dago bakoitzak zer... Nik edalontzia. Zuk? Badakizu nahi egongo. Oporretan nau. Arduan horrek ekarriko du... Lehiakideak akaso? Ez zuek merendolaraz ekarriko duzu, Gaietak esnetan bustita? Ezinbesteko bat. Guk botea emango du, merendola. Ah, bale. Aurrena egingo duzu irabazi. Eta eraman. Eta gero gurekin partekatu. Bueno. Eraman ikusteko, edo eraman partekatzeko. Ikusteko. Baina ez ikutu, Nik sorpresaren bat. Patxan! Tente Vicenter. Polita ditzateke. Hasta ikusi nuen. Zerekin? Betaurrekoak. Txalo! Bukatzeko, merendolan hauteskundeak egingo dira. Hitz bakarrean definitzea aldera, fundamentua. Pentsatu zuen bozka nori emango diozuen. Eroglio, badakizu Miluzeko alkate orde dela. Eta alkate... Indar hartzen hasi dira, Eta? sareak. Nire botoa badute, Alkate, Bai. bai, hortxe dugu. J alkate,